¿Para hoy? ¿Para mañana? ¿Para hoy? Para mañana. ¿Hamburguesa? ¿Pizza? Yo ensalada. Ponerse de acuerdo nunca fue tan fácil. Nuevos menús individuales de Telepizza. Lo que quieras, donde tú quieras. Bueno, deskantxua ondo etorri zaigu, ba, berriro ere arnasa hartzeko eta egoera on honetan jarraitzeko. Eta, bueno, ba, azkeneko bost partidoak onak izan dira, ez? Eta lehenengo baita ere, baina, bueno, emaitza empate bat izan da, baina, bueno. Pentsatzen dugu, ba, aste honetako partidua irabaziko gai izango garela, baina egia da, ba, aurkaria beti, ba, maila handiagoa eskatuko digula, ez? Jokatzerako orduan eta bueno, ba, deskantsua ondo etorri zaigu, ba, arna sartzeko eta partidu hori argiago ikusteko edo indar gehiagorekin joteko. Ba, ilusiorekin batez ere, ez? Ba, hasieratik ikusten genuen, ba, lan ona egiten ari ginela, ez? Eta, ba, segarren jardunaldira iritsita eta hor egonda, ba, jakina ilusioarekin jokatuko dugula, baina ere egindako lan ona, ba, ez dakit, ba, puntu extra bat emango digula pentsatzen dut. Bai, batez ere helburua ondo lan egiten jarraitza da. Ba, emaitzak ere positiboak baldin badira hobeto izango da, ez? Baina hori batez ere ondo lan egitea, elkarlana sustatzea, giro polita egotea, baina eta hori, ba, helburua bai, beti hiru puntuak etxera ekartzea, baina lan ona egin da. Aurkari, ba, potenteak ditugu, ez? Orain, ba, bai datorren astean eta bai hurrengoetan ere, baina bai, hori esan dezuna, helburua orgoian mantentzea da. Orduan, horretarako, ba, lan ona egin behar dugu eta golak sartu, orain arte egin dugun bezala, baina bueno, aurkari potenteagoekin ikusiko da nola jokatuko dugu eta ze egoeratan, ba, egongo eran. Bai, oso gainera, ba, Championeko partida izan dute eta ba, hiru utxira zizuten, eta orduan hori behintzako ere, ba, motivazio extra da, ez? Eta, bueno, batez ere, ba, ligan ere gauzak ondo nahi dituztelako. Eta, bueno, baina hor egongo era, ba, saiatzeko hiru puntuak Donostira ekartzen. Eta, bueno, ba, partidu polita izango da, intentsioa ez da faltako. Eta, bueno, ba, gogor jokatuko egu eta, ba, dakigun bezala.